Ardokiko lursoruan gertatutakoaren arira, eh, bueno, ba planteatu den, ez da bai da baten ingurukoa guk e, gardokiko gai ilun hori maigaineratu zenean agerian uzten genuena zen momentu honetan gardokiko lursoruko jabea e, baliatuko dela momentu honetan udaletzeko araudia era bat zaharkitua dagoela iregintza araudia era bat zaharkitua dagoela 1985 garren urtekoa bai da eta e, zirrikitu legal horiek edo e, araudi e, zahar hori baliatuta egingo duena izango da operazio espekulatzaie bat, eta gainera e, udaletzeko kutsatik, dirugutzatik pasatu gabe, ez? Guretzako ulertezina dena da gainera e, udaletze honetan zergaitik ez diren mekanismoak esartzen, mota honetako operazio espekulatzaieak egon ez daitezen, ez? Udaletzeak orain arte ez du ezer egin, Eta oso kaltegarria da Bilboko udaletzaren Azken finean, diru asko galtzen bai dugu, Bilbotar guztion erabili daitekeen diru asko galtzen bai dugu. Bere momentuan, e, PNV-ren aldetik planteatzen ziguten, eneman bar nuela proposamen bat udal batzara, proposatu e, behar genuela zein zen konponbidea, Eta guk hori da, e, jabetenetako udal batzan, maigaineratuko duguna. Mota hauetako adibideak ekiditeko e, bitartekoak badaude, moduak badaude, eta hori da udal batzara eramango duguna. goduguna. zuzen ere, ba, iri antolakitarako plan orokorreko plan, e, araudia aldatu behar dela, e, eta malau urtera egokitu behar dela, eta edozen kasutan horrelako operazio irabazi askoz edo diru asko irabazi daiteken operazio bat egin nahi duen edonork, egin dadila, baina udaletzeko kutsatik pasatuta.